Bueno, urriak 6, eguena, apurete egun grisa, apurete lainotuta, baina, bueno, euri itxurarik ez. Eta atzo itzitako boletu zagia topetan dugu zan gaur, eta gehiago bai. Ia, ikusiko dugu ba. Hau izango da, aurten hartuko dugun lehenengoa, erra. Hemen gehitxo dauz, txikitsuek, eta hortik aurretik zeu zer badau. Eta haue zera da, gaztain arbola, eta izan hemen asko egiten da, eta hau izan zen, ureztatu gainun eremuetako bat. Berton be txikitsu dauz, gehitxo hau, hortxe itxiko duguz, ez dakit hasiko dizan. Ez da ze ni horren oso aldeko ba, baina bueno, hain txikizek. Hemen beste adibide bat, atzoko neurri berberadeko. Eta hemen lehen aipatu duan. Atzoko bideoan holantxe egon zeian, eta gaur be bardin duz. Alde bakarra da, hemen beste bat agertu dela. Eta honako ez diez, atzo itzi gaiu zenak. Aitortu behar dut, oingoan, pitin bat, hasi dizela. Baina ez gauzan dirik. Eta hau da gaurko azkena. Itxura baten. Ikusten da ondino ez dauela jo, aretxetan ez dau, urkizetan batez be, eta gaztain arbolan apurbet, baina orokorren ez dugu. Helduko da burka. Bueno, hau izango da, 2022ko lehenengo, baratziko usta. Bueno, boletu zakaso honetan. Ia. Iaz, lehenengo gunean, irailaren 22 izen zen, eta orduan, kilo erdi eskaz egon zen galbilu da gero. 463 gramu. Eta urten, oso antzera, 487. Bueno, hau izan da dana, hurrengo arte.